Eso, hemen beste nobedade bat, lehen eukidet, Ana Biledi, Eau de Parfum, eta oin Rouge, rosa, Rouge, gorria esan nuke. Bezero batek esan zin, hau oso ondo zeuela, eta ekarri indet. Egi esan, kalea prezio, ondo daude, oza, 20 euro azpiti da, Eau de Parfum, hori bai, 60 mililitro, oza, egunek umateu, baina hau behik istoren portizarraite jo bidriozko, lehenko serie zautzu batzu, hortan iguala die. Akabau ondo, tapoien diamanti errealo, eta, bueno, perfume bada, ez dakena zer ikusik jara rosakin da, pixketen makume estiloa enfoka leike, baina dan suabikin egile esan, besten batek ematen baure, estilo kaltekin konta. Bueno, orokorrin usaile die, gero, bakoitzen klasifikatzen nahi duen bezala. Ziko geha probatzen, eta zurile originalare, Ana Biledi hau. Azieratik ikustea, zurilek daukela niretzako ez dake puntxa asko, ez batek eta ezbizti, baina pixke gehiago igual, bai, pixke gehiago diferentziatzea. Izen berko luke honek igual, gehiago, gorrilek, teorien. Baina, bueno, nire zurrek esateu, inkluso hau, erteran, suabio dela. Hau edaukebena da, Eau de Parfum dela, eta hor jarraituko hu, ordu desentien, prinsipioz, Eau de Parfum batek sortzi bat ordu iraun leike, eta gorputzin probatzi bezalakoik ez da. Bilek ere, die detalle fin bat iteko, zure guztoko uzai bat, eta perfume asko, ez die mundu guztiek aitzeko. Ez da kotxi musiki topi jarret da lehiu jetxite bezala. Bakoitzen bere era kontsumitzeu. Baina, hau di personalak, nire ustez estilo bat personal hau. Beste batzuk aldiz, perfumina ditue, danak antzemateko mogoku. Eta behaiek, egun guztien presentzien eukitzeko. Eta hor trampa bat dago, porque buruek, deskonekte ditu batzutan, usai horiek, beste usai batzuk akordarazteko. Orduan, espero gustuko izetie mandizkitzuen iritzio pista hauek, zerbait galdetzeko galde blazai, akordo albertodrogeria.comen nahola, eta bestela azpeitin, probatzi eukezue, buelta bat eman, eta gero, gorputzen nola ditzai zuen ikusi ondoren, nabazue berriz etorri, hortan libre gea, ni amentxe hoten naiz. Gero arte.